Espezializazio honek fabrikazio ingurune digital eta konektatu batean lan egiteko prestatzen du. Gaur egungo lantokiek ekoizpengune fidagarri eta eraginkorra behar dituzte, eta horretarako makinak sentsorizatu, denbora errealeko datuak bildu eta horien bidez erabaki azkarrak hartzen ikasten da. Industria 5.0 ingurunean lan egiteko gaitasuna lortzen laguntzen du. OT eta IT munduak uztartuz. Hau da, makinen mundu fisikoa eta datuen mundu digitala elkartuz. Mantentze lan edo automatizazio industrialeko goi mailako zikloak eginda ditugunoi zuzenduta dago. Batez ere, gure profila osatu eta industria digitalaren erronkei aurre egiteko prest egon nahi dugunoi. Gaur egongo industriaren garapena ikusita, perfil honetako profesional gehiago beharko dira. Erronka errealetan oinarritutako proiektuetan lan egiten dugu, ikasfabrika ingurune kolaboratiboan, enpresetako egoerak eta behar teknologikoak simulatuz. Horri esker, benetako industria prozesuak digitalizatzeko esperientzia praktikoa lortzen dugu. Irtera profesionalei begira, profil polivalente eta espezializatu honek balio erantzia ematen dio edozein lantokiri. Industria 5.0 garaian, zure ezagutza izango da, fabrikazio adimendun eta jasangarrirako gakoa. Armeria Eskola.